Aitor Altunaren harrika da. Aixo, Aitor! Aupa! Ondo, ementxe. Zuek ondo? Bai, ondo, bai, bai. Ondo, ondo. Esan dituzte, kriston gauzapia? Bai. Eta ni gaur okaretuta bai, kriston gauzapia esatuko. Oso ondo dago. A tope. Orduan, saiatuko naiz, ordena logiko batean. Koherentzia mantentzen. Juten esaten. Lehenengo kontutxo dakatena. Aizea, zure zerrendan, aztu zaizu teletrarekin takolo. Teletrarekin takolo. Bai, takolo. Bai. Egia, igual, aurreta umentza takolo etzala bereziki idolo bat. Oain, gurasoentzat eta bereziki amentzat, esango nuke baietz. Takolo zan magiaitezuna, bronka botatzezuna, fritxeta porro txiskina batean egarrez, bueno, takolo kagintzezun. ikerketa txiki bat indete bai, lagin oso oso murritz batekin, gaurkoan ere, eta kontuatu naiz, bueno, gea. Zein? Idolo gehiena. Gu ikertza jeok. Ikerketa taldeko. idolo gehiena, atozela telebistatik. Gure kasuan zan, edo ETV, edo Disney Channel. Bai. Orduan zeneukan. Bi munduak, eh? Bai, biak batean. Orduan zenekan, edo Nerea Ali hasta egin kantu, edo Sharpay eta High School Musical. Zala, esatzaiona, guazen originala. Edo. Hemen, egin kantu ikusten mutan zuek? Ez. Ez zitzen zuen tokatu egin bai, kantu? Bai, niri, bai, nire ametsa zen, de hecho, egin kantura joatea, baina guazen era joan nintzen. Bai, pena, ez zuen bai, arrapatu. Baina nire ametsa zen. Ba, nik egin zen Nere Alias eta Iban Garate txakurrakin. Oker. Hoi, baina izan ja beste kontu bat magazin bat, hau zan lehiak eta bizi-bizi bat, bai. Euskal Herriko plaza guztitan. Eta igotzen ziren umeak abestera, eta hori zen super guaia. Bai. ETV baten ematen. Izarra kalean. Hori baina... Baina hau zan politagoa. Baina retro. Bai, eta magia gehiokin. Nere Aliasekin. Hemen igotzen Nere Alias tegon aurkezle, gero lau baldeiakide, kantatzen zuten... Maria Isabel goatzeate Espainiako Eurovisión txikiko izarra. Antes muerte que zentzella. Ba, kantatzen zuten Maria Isabelen No me toques las palmas que te conozco euskerazko bertsio zoragarri batean Aitonaren albarkak gustoko ditut. gaztetxo bat kantatzen, tatzian lau koreografia bat iten. Baina, bueno, hau ere karnein ungo gora, bide batez. Eta gaur haitzutatela idoloez eta fanez eta itzeiten, ez dezu itzein fan klubetaz. Egia da. Dala gai bat oso... Oso mamitxua. Bai, mardula, bere hortan, eta xe, karriztuet. Hemen fan klub nagusiak ez hautzaitugunak da, betizu kluba. Eta eroski kluba. Gero haue, futbol klubak. Baino ez deu kontrolatzen gehiago. Eroski klub gehiago. Bai, ordun ez geha sartuko. Eta gero badago beste klub bat. Dala Jesukriston fan kluba. Jesukristona da, bai. Bere hortan Jesukristona da oso handia dalako, baino ere Jesukristona dalako, Jesukristo gurutzeko Jesukristo bai. Eta Cristo bueno. Kristo errege. Ba zaudete klub hortan sartuta. Ez ez entzutan. Bateatu eta zaudete maia. Bai. Osea, berba dugun txartela bai. Txartela bai. Ni txartela bai. Bai. Nik ez. Bai. Txartela, gazte txartela eta gero oreatean un irugarren... Bi. Esango dugu hemendik apostaz egitea erresa dela, meze jente. Saiatu. Bueno, erresa, baina bere lanak ekartzen. Baina zuek sartu zineten? Osa, bataio ere ez? Buk bataio egin daukagu. Eta kenduta? Ez gara kendura hendik, baina nik egin nahi dut. Lasai, hemen datu zerronkak. Ez kepeti aurreatzen zabiltzate podcast honetan. Bale. Zeke pesadas! Kontatuko izuet nire Jesukriston klubean sartzeko prozedura nolakoa izan zen. Batetik dago, bataioa, jaio berritan, hortxe, azkar, normalean aitzakia jartzea Aitona Munei ilusaita ziren, nik nire Aitona Munei ezakitzea ilusaita ziren, baina, bueno, anju nintzen. Bueno, eta komunioan ere jartzen da aitzaki hori, eh? Horregatik, bai, horrastea komo prozesua, ez? Jaun hartzean, bai. Nire nahi tokatu zitzaidan kluban egoitza zen, Hernaniko San Juan Bataiatzaiaren Eliza, bai? Eta antxe ingenun nire bataioa apaiza unkituta, emateunez, nire Aitona Munak ebai, eta apaiza jokurtu zen esatean nire besoak eskuak ikusita, pilotari profesionala izango gauza bat, ba ez dana bete, ez dakigu zergaiti, bueno, kara mona unkituta, gurasoak ebai, bueno, gero ja bosturtekin ikusi zan ez ez. Hortik... Ikusi genuen argazkia ja. Ikusten zen bai. Zinela pelotaria izan. Ez zala hortik jugu. total, hortik, gero katakesia.
Katekesia intzen duten? Bai. Tokau zaizue? Bai, ematen zuen nire klasiko baten amak edo. Zerbait ikasitzen duten? Joaten nintzen, ena izasko horatzen, nintzen gainera lista. Osa, abestiak zekizkiena, amamak erakutsita, abestu. Ringatu. Bai, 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 bai. Amamak erakutsita, abestiak zekizkiena. Eta horrein dibak izkindik abesti asko, eh? Pues hortako baliko eta... katekesian gure belaunaldi, osea gure kintan esango dugu belaunaldian igual gehiagitxo. Nahikotxo ginean, ingenunak, ez genekin zerta jute ginean, zan herriko elizako lokal ezkutu subterraneo batzuk, ezak izertan ibiltze ginean, inorreta akordatzen. Susmagarria, susmagarria ez akordatzen. Elizako inziensuan... Eragina, albokalteak. Vale, gero behatze urtekin jaun hartzea, lehenengo jaun hartzea, hemen Jesukriston fan kluba zeon atope. Atope. Zu ezakiteko atu zitzaizuen betizu kluban, zure urtea zeanian hasieran oparetze zuten Portaventurako bitxartel? Inorretzala junik, ez zaten zautzen Portaventura jundana betizuko bitxartel horiekin, zekaro gurasoenak aparte ordaindu hartzea, bueno, hortzean behaien zea. Gero garestitxo ateatzen bentzan, eta asizian bidaltzen etxea txirrimirta txirbirtonen tortolikan komiki bat. Bueno. Ondo. Bueno, bueno. Tortolikan joateko Portaventurara. Bai, baina txartelik etzeon. Eta, pues, zure lehenengo jaun hartzen ere, Jesukriston opari pila jasotzen ditu, nire kasuan Game Boy bat oparetu ziaten. Nik ez asko, eh? Ez. Ez. Osa, nik ez duen egin oparien gati, nik egin duen amamak nahi zuelako eta nik ere bai gara. Baina bazo duen opariak. Zergatik ukatu. Ez dut uste asko. Ez. Ez que gurean pasazan, inorek ez ganekin opariena, baina apatean opari pilo bat, zatzu, ui, ama, ui, ama, lentzero, baino... Karo, lentzero eta Jesukristo. Ni nintzen superpedanta. Ni nintzen superpedanta eta jendeak, bai, niko paria bat egiten nahi igualdita, nik esan, nik ez. Nik egiten dut, sinisten dudalako eta nahi dudalako. Claro. O sea, es que pringada nivel dios, eh? Bai, bai, bai. Hor laukatu. Bai, bai, bai. Pues altzian izan, fan klubseko presidentea. Baina da, aita santua. Bai, lehen ez talega txikiatok dut, eta da, aita santua dela fans klubeko... Presidentea, baia. Baita ere. Gero gure amuna hilintzan. Ai. Eta fans kluetik atea ginean edo, baina, bueno, indikan egia arpidetuta jarraitzen degula. Orduan, lehen, oiana komentatu, bezala, mesedez apostasia aukera bada. Apostasian definizia behatu, eta esan debunea keitza kuriosoan, norbaitek bere fedeari edo erligiari jendaurrean uko egitea. Alda ez jendaurrean izan. Bada, espada. Aldan privatuan izan. Osa, altzara ez egon herriko plaza esaten, aaaah, elitza ez! Oida, zure txian lasai asko altzea. Bai, de hecho, igual bizigaren modu egatik ja publikoki esaten dugu, aaaah, elitza ez, esan gabe ez. Asko du goiago alitzake elitzak berak eskolmul gatzea. Osa, lortzea. Bai, baina ez gara Samantha Hudson, sekitzen dugu. Eta komo ketza bela fans klubean, baina ez dialago atzen zutaz gehi. Ja, esate dute ez du nahi, babu, no? Baina komeni zailenean zenbaki ateratzea zuzara bat. De hecho, zenbaki ateata dakau, ikerketa taldetik. Interneten erabera ez dauzkogu Euskal Herriko datuak, alegitu un inventatu, baina ez. 1.378 milioi pertsona daude izena eman da fans klubean mundu maian. Munduko fans kluba hundiena izango da igual, eh? Pues hundinetako bat. Abraham Mateo igual... Pareko, eh? Taylor Swift, Abraham Mateo eta Jesucristo. Bai. Eta, bueno, ba, aukera ba, la apostasia eta mesedez, ba, ateatzeko fans klub kontatik. Apostasia, tu. Egin apustu, apostasia... Apustata. Posti... Bueno, hortxe! Eliminatu hortxe. Bai, fuera! Bai, osondo, eta un año. Eta hoxe fan esateko nekana. Eskerrik asko, Aitor. Osondo.